Euskaltzaindiaren hiztegia, adierak eta adibideak izenburu hori du Euskaltzaindiak argitaratu duen lehen euskara hiztegiak. Argitalpen berri horrek Euskaltzaindiaren hiztegi batuko 20.000 hitz eskaintzen ditu. Adiera, definizio eta erabilera adibidez horniturik. Dagoeneko prestatzen ari diren bigarren edizio batek 40.000 hitz bilduko ditu eta gaur aurkeztu duten lehen emaitza hau 53 eurotan jarriko dute salgai. Beste hizkuntza eta akademia batzuetan bezala, hiztegiak ziurtasuna eskainiko dio erabiltzaileari. Berritasuna baino gehiago berezitasuna da behingoz normaren arabera egindako hiztegi bat dela. Esan nahi dut, erabiltzaileak badu garantia bat, hizkuntzaren akademiak esaten duela halakoitza hala idatzi behar da eta joskera hauetan edo erabili behar da. Gainerako hiztegi guztia, bakoitza berea botatzen du, baina orain dugu nolabait hizkuntzaren normaren garantia, nik uste hori dela alderik nabarmenena.